Baina, bueno, bertzoa entzun dugu, dantza ikusi dugu, musika apurre mapentzungo neukenik. Zuepe bai edo zer? Bai? Ez dut oso altu edo zen entzun hori, bai, ala ez? Bueno, San Fidel ikastolan antzabanez, musikari bikaina dagoz, bale? Eta orain ikusiko dugu jazelako musika egiten da ben. Aurrera, San Fideleko musikariak. Bai, musikari bikainak San Fidelen esan dugu moduan, Baina amaitu erduko musika apurre mapean entzun behar dugu. Ze ikusi dugu eta entzun dugu Gernikako San Fidel ikastolakoak oso musikari eta kantaria bilak dirala, ez da? Euren beste lantxo bat, oraintxe bertan ikusi eta entzungo dugu. Qué
Txaloak zan ez ba. Txaloa pai ondo merezita, San Fidel ikastolako entzako. Bueno,